Euskal Herriko langile publikoek erosteko ahalmena galduko dute aurten ere. Sindikatuek jakinarazi dute langile publikoen lansaria 2,5% igo nahi duela Espainiako gobernuak datorren urtean, eta 2010-tik Madrilek finkatzen duenez, Espainiako estatuko administrazio guztietako langile publikoen soldata igoera, Euskal Herrikoek ere igoera hori bera izango lukete. Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak proposatu du 2022an egin zuen 2% igoera beste 1,5%koarekin osatzea. 2023an lansariak 2,5% igotzea eta 2024an 2%. Horrez gain, 35 orduko lanaldiak sakontzeko aukera eskaini die langileen ordezkariei eta baita barne promoziorakoa eta mugikortasunerako hobekuntzak ere. Hala azaldu zuten CESNIF eta UGT sindikatuek atzo iluntzean alor horretako ministerioarekin batzartu ondoren. Pedro Azpiazu Jaurlaritzako Ogasun sailburuak iragarri du Madrilen agindua beteko duela eta Nafarroako gobernuak berriz 3%ko igoerarekin ari dela prestatzen aurrekontuak, baina espero da Iruña ere Madrilen adosten den kopurura batzea. Azkenerako gurean Mitxel Lakuntza sindikatuko idazkari nagusia izan dugu gaur magazinean, gonbidatu nagusi gisa eta administrazio publikoko langileen soldata 3 urteko epean 8% igotzea lotsagarritzat jo du entzun. Penagarria da, Azpiazu bezalako kontseilari bat ikustea esanez, baizu, hemen soldatetan egingo dena, langile publikoen soldatetan egingo dena da, Madrilek erabakitzen duenaz, halako normaltasunez, eta halako ere gordintasunarekin, ez? Onartzen, herri honek ez dituela izan behar eskuduntza minimoak gauza batzuk kudeatzeko, ez? Eta guk hemen bi gauza esaten ditugu, batetik hemen badago auzi bat, Madrilen eman behar den borroka bat, eta guk esaten dugu hemen EH Bilduk eta PNVek planteatu behar dute Madrilen hurrengo aurrekontuekin lotuta zer gertatzen den Espainiatik jarri zaigun muga honekin, ez? Eta gero bestalde, esaten diguna Eusko Jaurlaritzari hemen, nahiz eta muga bat egon, badira ere aukerak eta badira gauzak egiteko egun egiten ez direna. Laster helduko diogu berriz gaiari, lehenago baina bada ekonomiaren bueltan. Zer aipatu Muniainen 42 urteko abeltzain bat hilda bart goizean. Lan egiten zuen etxaldean gertatu da istripua, bularrean adarkatu du orein batek eta bertan hilda gizona. Larrialdi zerbitzuek eguerdi aldera jaso zuten abisua, saiatu ziren gizona suspertzen, baina ezin izan zuten odolasko zuen galdutaia ordurako. Bestaldetik ingurumenari lotuta ekotopaketak egin dituzte 3 egunez Portugaleten, krisi ekosoziala erdigunean jarriz. 500 parte hartzaile inguru izan dira eta behin jardunaldiak amaituta, asteburuan bildutako borroka eta indarrei jarraipena eta forma emango dien tresna baten behar azpimarratu dute. Eragile berri bat sortzeko lanean arituko dira datozen hilabeteetan. Planteamendu hori 3 egunetan garatuz joan da ekotopaketen lehen egunean parte hartu zutenei egindako galdera batetik abiatuta. Eta galdera da, behar aldu Hego Euskal Herriak tresna, eragile, alderdi, plataforma ekologista berri bat? Eta Bizkaian Urdaibain eraiki asmo den Guggenheim Museo berria ere hizpide dugu gaurkoan, izan ere Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak iragarri du aldundiak dagoeneko lantalde bat kontratatu duela ekimenaren arkitektura, ingurumen eta paisaia proiektua diseinatzeko eta 5 hilabete barru prest egongo dela. Bestalde esan du Guggenheim Urdaibaik hilabete batzuk baino ez dituela irekiko urteak bisitari kupo maksimoarekin. Este museo pretende ser ejemplo en todo, también en la parte de los accesos. Udalerri bihurtzeko azken uneetan da Usansolo eta urriaren 15ean Jaikiroko manifestazio bat egingo dute eguerdiko 12etan, Urkina plazatik abiatuta desanexioaren alde. Usansoloko bizilagunek 40 urteko ibilbidea egin dute udalerri bilakatzeko. Urte horietan, behin baino gehiagotan egin dituzte herri galdeketak, baina ez dute udalerri bihurtzea lortu orain arte. Bizkaiko Foru Aldundiak desanexioaren proposamen akordioa
aldeko txosten batekin eraman zuen Bizkaiko Batzar Nagusietara eta Usansolo herria plataformaren arabera ez dirudi udalerria sortzearen aurka bozkatuko duen alderdi politikorik dagoenik. Batzar Nagusietako hurrengo bilkuran bozkatuko dute desanexioa onartzen duten ala ez, baina oraindik ez dute jarri bilkura egiteko datarik desanexioari buruzko